Kaixo eta ongi etorri Aiaraldea hedabidearen Udari Klik saioaren atal berri honetara. Datozen minutuetan eskualdean azken egunetan jasotako gertakaririk esanguratsuenak birpasatuko ditugu. Eta lehen albisteak Kataluniaraino garamatza. Izan ere, bertan igaro zuten iragan asteburua Laudioko zenbait kide. Bertan egon ziren Galtzagorri taldeko kideak, Untzo eta Dantza taldekoak, Lankaietako lagunakekoak eta Sorgilarrenekoak. Herrialde katalanetako Esplugas de Llobregat herriko jaietan egon dira Laudioko hainbat kultura elkarteetako kideak. Galtzagorriko, Sorgilarrengo, Untzo eta Dantza taldeko eta Lankaietako lagunakeko kideek parte hartu dute kultur elkartrukean. Ostiral arratsaletik igande eguerdira arte luzatu da egonaldia. Bisitari laudiarrek aukera izan dute besteak beste, azken 2 urteetan Laudioko jaietara gonbidatuak izan diren Kargolinseko Castellersekin egoteko. Zigoregia mendizale amurrioarrak bere aldetik 18 eguneko abentura bizi izan du non eta Groenlandian. Belauntzian joan zen bertaraino hainbat mendi igotzeko asmoz. 18 eguneko abentura izan du Zigorregiak uztailean. Amurriotik abiatu zen Islandiara heldu eta handik Groenlandiara jo zuen eskalatzera. Belauntzian Danimarkako itsasoa zeharkatuta. Azken 18 egun hauetan Groenlandiako ekialdeko kostan egonaz eskalatzen. Abentura itxela izan da, Islandiatik Groenlandiara itxasontzi belauntzi batean heldu gara, eta esperientzia berria izan da niretzako, batez ere navegazioaren arroi hori berria izan da, ez? Kirolaren alorrean beste hainbat albiste esanguratsu utzi ditu asteak. Izan ere, iragan igandean ospatu egin zen Amurrio Trail lasterketaren 8. edizioa. Ekimen arrakastatsu izan zen, 300 lagun baino gehiago batu baitziren frogara. Tartean egon ziren eskualdeko hainbat kirolari ere, eta horietako batzuk gainera marka esanguratsuak lortu zituzten sailkapenean. Lasterketaren argazki galeria eta bideo-reportajea ikusgai daude aiaraldea.eus atarian. Horrez gain, eta kirolaren alorrarekin jarraituaz, Juan Gardea Zabaluia ondoarrak 3. postua erdietzi zuen plater tiroketaren munduko txapelketan. Naiane Bravo Llamosas atleta laudioarrak aldiz Espainiako txapelketa irabazi du 100 metroko kategorian. Ta albiste hauek aipatuta agendaren atalari helduko diogu, izan ere datozen egunetan eskualdeko hainbat herrietako jaiak ospatuko dira. Hainbat herrietako jaiak ospatuko dira datozen egunetan. Gaur arratsaldean hasiko dira aretakoak eta igandera arte luzatuko dira. Gaur piztuko dituzte baita Lantenoko eta Ginigako jaien zuziriak. Orozkoko Katadi auzoan aldiz larun batean egongo da festa. Egitara guztiak aiaraldea.eus atariko agendan topatu daitezke. Eta honen bestez, amaitutzat emango dugu gaurko saioa. Gogoratu eskualdeko informazio eguneratu guztia aiaraldea.eus atarian topatu dezakezuela. Besterik gabe, Udari Klik argazki lehiaketara aurkeztutako hainbat irudirekin uzten zaituztegu. Aste ona izan!